Hirugarren aldiz, Marta Uriartek bere etxe bizitza enkantean ez ateratzea lortu du. Forma akats batengatik izan da beste behin. La deuda está contraída a nombre de... Hipoteka BBKarekin du sinatuta Martak eta fusioaren ondoren orain Kutxabank da dirua eskatzen de diona. la reestructuración bancaria. Akats horri esker, enkantea oraingoz etetea lortu du Martak, baina bere abokatuaren ustez, kasua artxibatzeko arrazoia ere izan daiteke. Orain, Kutxabankek aurkeztu beharko du helegitea. Lehen aldia da Euskadin horrelako argudio bat erabiltzen dela. Ahora mismo, acogiéndose a eso, muchísimas familias que ahora mismo, hoy mismo... Eta aurrera ateraz gero, kaleratzeak Stop elkarteak uste du familia askoren irtenbidea izan daitekeela. Todas las entidades de reestructuración bancaria podrían acogerse a ello. Hau guztia, Madrilen, PP eta PSOE kaleratzeak etengo dituen legea aldatzeko akordio batera iritsi direnean gertatu da. Europar Batasunak berak gainera gaur bertan ebatzi du etxegabetzeen Espainiako legedia legez kanpokoa dela, ezbaitu betetzen erabiltzaileen babesa bermatzen duen Europako araudia. Garbine Biurrun Euskadiko Auzitegi Nagusiko epaiaren ustez, lege erreforma berandu dator, baina beharrezkoa da aldatzea. Legea dela, bankuek legeari heltzen diote, eta beraz irtenbide bakarra, erantzun soziala eta erantzun politiko bakarra da legea aldatzea. Gaineratu du sentsibilitate falta ere ikaragarria dela bankuen aldetik.